Kampainaren azken txampa eta jeltzaleek Gasteiz aukeratu dute datorren igandean botoa emateko deia zabaltzeko. Aukerak bidira. Aurrera egiteko eredua edo atzerako martxa daramana. Bi ereduen artean aukeratu beharra dago. Aurrera egiteko eredua edo atzerako martxan daramana. PNV edo Bildu. Bai ala ez. PNV edo Bildu. Aurreruntz edo atzeruntz. Bitartean Ramiro Gonzalezek eta Beatriz Artolazabalek euren programen xehetasunak azaltzen jarraitzen dute. Gasteizek eta Arabak asko dute jokoan hauteskunde hauetan. Proposamenak ere aurkeztu ditugu. Etorkizunareko proiektuekin aurrera egiten jarraitzeko. Arabak aurrera egiten jarrai dezan. Munduko eskualde aurretuen barruan egoten jarrai dezagun. Horregatik gobernu indartzu bat behar dugu. Herritarrek botoak ematea behar dugu Eusko Alderdi Jeltzaleari botoak. Iñigo Urkullu lehendakariak ere parte hartu du gaurko ekitaldian eta eredu jeltzalearen balioa azpimarratu du berriro. Etorkizuneko eredua, etorkizuneko ibilbide horria erabakitzen dugu igandean. Norberaren botoak zuzeneko eta zeharkako ondorioak ditu. Bigarren hauek zeharkakoak eta zeharkakoen ondorioa. Ez dira atzeginak izango asmatzen ez badugu, botoa ematen ez badugu. Batera aurrera, beti aurrera, aurrera batera, eta badakizue, igander arte, JK, boto guztiak, Eusko Alderdi Jeltzaleari, bota Partido Nacionalista Basko.